Kaixo, Maialen naiz, mankomunitateko heziketa programakoa. Gaur egingo duguna da, uren analizia, horretarako Ibai Parkera etorri naiz, Arga ibaiaren alboan nago, Donapea zubiaren alboan, eta egingo duguna da bertan uraren analiziak, jakiteko uraren kalitatea nolakoa den. Beraz, egingo duguna da, analizatu faktore ezberdinak. Alde batetik, temperatura, uhertasuna, pH-a, uraren oxigenoa, uran disolbatua dagoen oxigenoa, eta baita ere gogortasuna. Eta horrela jakingo dugu uraren kalitatea ze moduzkoa den. Kaixo, orain egingo duguna da uhertasuna kalkulatu. Uhertasuna kalkulatzeko erabiliko dugu bote hau, bote honek etiketa du bere azpian, eta gero daukagu beste etiketa hau konparazioa egiteko. Eta horrela uhertasuna kalkulatu ahal izateko. Beraz, ur lagin bat hartuko dut, eta konparatuko dugu etiketarekin. Ikusten duzuen bezala, badu uhertasun pixkatxo bat, baina 40 ingurukoa, baina agian 40 baino gutxiago, ez da hainbesterakoa. Baina badu uhertasun pixkatxo bat urak. Orain pH-a kalkulatuko dugu. pH-a kalkulatzeko orduan bote hau erabiliko dut, urez beteko dut eta gero hemen dagoen tira hauetako bat sartuko dut botetxoan ikusteko zenbateko pH-a duan urak. Uraren pH-a neutroaren ingurukoa izan behar du, bizitza egon ahal izateko, 6 eta 8 bitartekoa. Beraz, ikusiko dugu, 6 edo 8 bitartea baldin badago, ura ongi dagoela. Ura hartuta, orain tira bat aterako dugu hemendik. Orain, tira sartuko dut eta ikusiko dugu nola kolorez aldatzen den. Hor ikusten dugu kolore aldaketa. Eta orain, konparatu behar dugu beste honekin. Ikusten duzue, zazpiaren oso antzekoa dela. Edo 6-7 bitartean dagoela, beraz, pH-a ondo dago. Kaixo, orain kalkulatuko dugu uraren temperatura. Horretarako erabiliko dugu termometro bat eta erabiliko dugu leheno uhertasunerako erabili dugun bote berdina. Ura hartuko dugu bertan eta termometroa sartuko dugu ikusteko ze temperatura duen urak. Beraz, sartuko du termometroa eta ikusiko dugu nola jaisten ari den temperatura. Temperatura jaisten ari dela ikusten dugu eta pixka bat itxoin behar dugu segundu batzuk ikusi arte benetan nun gelditzen den. Ikusten dugu gutxi da bera 10 gradutan dagoela, beraz ura fresko dago. Orain ikusiko dugu zenbat oxigeno dagoen disolbatua uretan. Horretarako erabiliko ditugu kimiko hauek eta erabiliko dugu botetxo hau. Botetxo honetan ura sartuko dugu eta erreaktibo hauen tanta batzuk botako ditugu. Eta horrela ikusiko dugu uraren kolorea nola aldatzen den. Oxigeno zenbat eta gehiago eduki urak, marroiago jarriko da. Beraz, ura marroira aldatzen baldin bada, seinale ona izango da. Ur gehiago dago. Uretan oxigeno gehiago dago disolbatua, eta beraz, bizitza gehiago egongo da uretan. Hartuko dut ura botetxoan, goraino beteta, eta orain erreaktiboak botako dizkiogu. Orduan, lehenengo erreaktiboa hartuko dugu, eta botako dizkiogu 6 tanta. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. 6 tantak botata, itxiko dugu, eta pixka bat nahaztu. Orain, beste erreaktiboa hartuko dugu, 2 jartzen duena, eta beste 6 tanta. 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Ikusten dugu kolorea aldatzen ari zaiola. Itxiko dugu tapa, eta nahaztuko dut.
Ikusten duzuen bezala kolore marroia jarri zaio. Bai? Beraz, ura kalidade ona duen seinalea, oxigeno asko duen seinale. Orain hasiko gara erreaktiboa tantaz-tanta botatzen. Tanta bakoitzean kolorez aldatuko da ura. Bai? Baina gu lortu behar duguna da urak kolore urdinetik horira pasatzea. Orduan geldituko gara tanta botatzea eta kalkulatu dugu zenbat tanta bota ditugun. 8 tanta baino gehiago bota dugu, ja, ura gogortasuna du. Baina 8 tanta edo gutxiago botatzen badigu, ura nahiko biguna da edo ertaina dela esan dezakegu. Bai, ez duela gogortasun hainbeste. Beraz, kalkulatuko dugu, ia zenbateko gogortasuna duen tantaka. Botako dugu lehenengo tanta. Tapatzen dut, eta astindu. Bai, ikustu duzu, urdin kolorea jarri zaiola. Beraz, orain tantaka, ia aldatzen dugun horira. Bigarren tanta. Urdina jarraitzen du, beraz, beste tanta bat, hirugarrena. Berriz itxi. Oraindik ere urdina. Laugarren tanta bat beharko du. Laugarrena. Orain pixka bat aldatzen hasi da, bai, baina orain ez da hori intensoa. Beraz, besteen bat botako diogu. Eta orain, bai dagoela horia oso horia, beraz, 5 bat tanta bota dizkiogu, bai, nik uste bat ematean gehiago joan zaitela, beraz, 6 bat tanta edo 7, beraz, gogortasuna ez da oso altua, bai, baina ez da biguna ere, beraz, erdi mailan edo egongo ditzateke gogortasuna.